gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Bueno, gaur hemen bilduga ikastolan abenduak 3 euskararen eguna dela eta egun hontan urte guztian zehar jorratzen dugun gai bat izan arren euskararen eguna bai hartzen dau zentralitatea abenduak 3ko eguna eta txatxetik hasita batxiraino ikastolan hainbat ekintza eramaten dira aurrera bai egunean bertan eta urtean zehar, generazio ezberdinak nazten eta gure kezkak elkar banatzen eta pixkatari hortatik tiraka batxibiko ikasleak gubixok, Nagore eta ni Markel eta pixkateari hortatik zauten bezala mai inguru bat antolatzia erabaki dugu Bergaran hainbat euskaltzale talde edo euskaran alde borroka edo lan egiten duten hainbat taldeekin batera mai inguru bat antolatu dut. Bergarako kasuan haur eta gaztien artean euskararen erabilera hori mantentzen dela eta gorakada bat ematen dela, baina modu berdinean ikusten da urtetik urtera gorakada hori txikixagoa dela. Uste dute herri mailan, kasu honetan Bergaran eragileok badaukogula eragiteko aukera hori bertako komunitate eta herrixan bizi diren pertsonekiko. Pentsatzen ginen importantia zela ikasleok hortan papel aktibo bat eta papel zuzena jokatzea pixkat antolakuntza hotan, ikusten ginulako bai euskararekiko eta kontzientzia horrekiko pixkat ezatxikimendu bat ematen zegoela ikasleen artean eta usten ginen gu gazela ikasle sujetua gazela ez, ikastolak euskalduntzen dozkunean gu ginela sujetua horren alde borroka eta antolakuntzan be lehenengo lerru hartu biko ginula aldarrikapen ezberdinak itxeko. Ikastolak bai laga eskolak papel hori hartzen guri eta guk garrantzia ematen zenan euskara eta zenan bere erabilpena ikastolan da euskara daukan identitate hori norbanako moduan hartzen eta bai lagundu eskolako zedan euskara jakitzen da zedan euskal identitatea bai kulturan edo beste arlo askotan eta batzutan ez baldin mozu ez familian lagun artean bentsat euskara jorratzen ikastolan bai laguntzen du eskola euskaran aldeko beste jolas eta beste esparru batzuk ezagutzen ez dela bakarrik akademikoa edo liburutan irakurtzen dena. Batez hori, jentiak euskeria erabiltzea gura badu, lortu behar durna dela jentian dako erakargarri izatea. Eta horretarako euskeria behai konotazio positiboa jarri bitxau. Eta hori uste dut jolasan bidez adibidez lortu lekela. Adibidez gaur moduko egunetan iten dian ginkana, miluze txapelketa, bertso ezberdin, ez dakize. Eta baita urte osora begirako ekintzak beharriz. Nire ustez behintzat, euskalduz konzentrat izan bia da benetan euskara eta ez bakarrik hizkuntza. Benetan euskara kultura, heziketa eta bere ideologian parte hartzen da bena eta bere zapalkuntza benetan ikasi da bena. Ikusi geinke gu baino gaztiagoak dianak eta gure inguruan ikusi geinke gero eta euskara gutxia behabiltzen dela eta batez be mikromodoak edo esaten dianak euskararen kontra juten dianak eta gaur egun hori aldatzeko lan asko enbia dela, baina euskalduntze horren prozesua bai nik uste galtzera bidean egon beharrenean guk aldaketa bat lortu aldogula eta ikastolak berak guri lagundu dozkula txikitatik eta 17 urteko jazena ikastolan guri lagundu dozkula hori aldatzen eta euskal identitate bat sortzen txikitatik eta gure bizitza guztian aldi desberdinetan edo momentu desberdinetan beti horregon dela euskara eta gure identitate euskal identitatea.